desarmatu bat inozente joana, egitera nausiak esan zion lana, ikusi zueneko apaizak argana, lau tiro emateko jaun horren ordena. Inoiz nere mendean bazera ilegatzen, alferrik da hastia burua bajatzen, lehenagotik anasi kontu ateratzen, ari hainbat kastigu dizut ofrezitzen. Carlos defenditzeko jaun hoien afanak, egiteko kainoia galdiran onenak, Elizako ministro jaun goikuarenak, jaisten ari dira de torretik kanpanak. Ikusirikan nola danak degun bistan, ez dakit kalietan nik nola dabiltzan, bi edo hiru besterik ez teguen izan, hor dabiltza mendian trikuaren gisan. Jaunaguk ez dakigu nola dagon kausa, asko naiz esatian gauza hausen lotxa, lehenagotik kostata zenbait eriotza, simplementian orain utzi da Tolosa. Probintzian jarritzen orlako enreduak, bistan da duzkagunak txik gauza txoruak, askotan jartzen gera ustetik eruak, Carlos jartzen badut ez egin biaute fueruak. Lehenago zerbait egingo genduen oiekin, orain guztiz dabiltza indar handiakin, zenbat zapatero diran jaun goikuak jakin, gauza honik ez dago ez den dunarekin, zenbat zapatero dira jaun goikuak jakin.